Arrastion guraso eta etorri zareten guztioi. Hemen elkartu gara berriro kultura astea ospatzeko. Ekitalditxoa hasi baino lehen gure eskola komunitatearen helburua kulturari opada bat ematea da eta gure hizkuntza euskara hurbilago sentituz. Eta gainera aurten korrika dator! Abestiak dioenez, euskara da kanpora eta denok korrikara. Bai, hala da, euskara bihotzean bai, baina ahoan ere bai. Ez ahaztu, euskaldunak garela, botere eta prestigio hori dugu. Gogoratu, zapatu honetan, martxoak 28, iluntzeko 8:30 bederatziak inguruan igorreti pasatuko dela. Beraz, prestatu petok eta zapatilak eta denok korrikara! Hori da, eta girotzen joateko gaur hainbat ekintza prestatu ditugu. Denetarik izango du. Beno, gehiagoko barik ekitalditxoari hasiera emango diogu. Orain, 5. mailakoek zenbaki bertso antzerkia eskainiko digute. Umeak ez garelako zenbakiak, umeak ume garelako. Zenbaki, animatu ditzakegun txalo bate! Matematika da etika, logika, aritmetika, metrika, zenbakien errepika, kronika, jauzika, ikamika, han zegoen zenbakiz betetan karrika. Arratzaldea zen, eta narratu zuen zeroa, beroa, maite zuen enredua, iragana eta geroa. Beste guztien bezero, beti goxo, beti ero, atzean egon edo aurrean, aldea da gero, egon aizepan, nama izego, ekuatore, ermitzedo, hartzeko utzita emateko 0,0. Hartzeko utzita emateko 0,0. Zeroak maite zuen bata, hau sortu zen bata, joan zitzaion salataka, beragana tira biraka. Zuzaitu ni maitea, zuzaitu nik izar, ustartzea gustura ez litzatekelar, biok izan gaitezen zorion txuriak, sortu behar genuke elkartuta amar, sortu behar genuke elkartuta amar. Zelan galduko dunik daukadan aukera, biok joango gara pausuka aurrera, zenbaki perfektua eskolan gainera, 10 izango gara gu biok batera, 10 izango gara gu biok batera. Baina han abertu zen koma, eta maitu zen zorion. Baita eta zeroa, komaren beldurez mugitu ziren, eta koma erdian jarri zitzaien. Neukentzen ditut edota eman, sarri askotan indabak, tartean banaiz bukatzen dira, pareak eta algalak. Nire gainean aspaldidanik dauzkazuen begiradak, zuen erdien jarri eskero, zarete zero
Zuen erdian jarri ezkero, zarete 0,1. Baina handik zebilen zazpia, hastia, zenbaki magikoa garai baten. Zazpi pot, zazpi atxumeak, zazpi nobio, zazpi nobiaren txat, hala ere gainbera zegoen, iazken, edonorekin elkartzeko gogo zebilen, eta 0,1aren ostean jarri zen beraldarte tristea. Hau bizitza tristea, galdu dut ospea, negarrez pasatu dut azken astea. Zuekin jarrita izango naiz lehengo astea. 0,17 osatu zuten. Ara bapatean non agertzen den, hiriko aberatsena, milioia, une baten ala zezaken gidoia. Ni naiz botere txuena, kamioi, kotxe eta trena. Kamioi, kotxe eta trena. Zerorik gehien bere atzetik, orainik ere duena. Iria nire ez bada izaten, hautsi beharko dutena. Hautsi beharko dutena. Iria bere nahi zuen, izan lehen, egin azperen ondo joan ondoren. Hala ere, han zeukan kontra egiteko bosta, naiz, haibili posta-osta, egin zizaken boska. Nahi gutxi ni nahiko, erdian jarritatuko, nire atzetik dantzain bandeska eta mutiko, beste askoren herriko, enaiz hobeto biziko, baina herria sekula ez dut nik hiltzen utziko. Baina herria sekula ez dut nik hiltzen utziko. Bostak, 10 egiteko beste bost bat behar zuen. Han agertu zen superbosta, orain etorri, orain ospa. Zenbat negar batzuntzat bestentzat zenbat bost, batzutan herrian noiz bai aurrean inoiz, noiz zara zulaztan ani nauzu superbost, nahi baduzu guztiok jarraitezke ados. Nahi baduzu guztiok jarraitezke ados. Bost eta bost elkartu ziren. Batu, horretarako batuketa etorri zen. Herri, hiri, jendarteak behar duen eragiketa. Eta milioian kontra jo zuten. Oreka, barreka, ni naiz batuketa, jendarteak behar zuen eragiketa. Baina milioiak hiria 0 bihurtu zuen. Zenbakia tristeturik elkartzea deliberatu zuten. Han zeuden bost eta bost, 10, eta han zeuden 0,17. Indarrak elkartzea erabaki zuten. Han joan zen 10,17. Milioiren bila. Triangel zegoen zenbaki borobila. 10,17 zeroak jaten hasi zen. Lehenengo bat, gero beste bat, horrela 6 zeroak jan arte. Milioia bat bihurtu zen. Hiria lasaiago zegoen handik aurrera, baina bat zeuden miseriak ere. Han agertu zen 4,83. Inoiz ezen bostera eltzen, eta negarrez pasatu zuen eguna. Mundura etorri eta oker baina zuzen, gaur ez nazen zerbain bide izan nintzen. Azterketetan nago berriro agertzen, gutxi falta zait baina enaiz inoiz heltzen. Gutxi falta zait baina enaiz inoiz heltzen. 4,83 bizajoa. Ikasle guztiek gorroto zuten zenbakia. Mundutik triste zebilenean, han arkitu zuen 10,17. Eta guztien artean bete zuten saskia. 15 sortu zuten. Amabostak, kostarik kosta, kostala kosta, koskarik koska, egin zuen erditik ospa. Hiria zerotu egin zen, dena zen utxune, nagusi, agure eta ume.
Oteizatarrak gustura zeuden oso. Baina bidaiatzen zebilen pirira heldu zen. Sudur bat aurpegian gainean, bibegiak guztira, irudia eta oarekin lau. Kaixo, nire izena 3,16 nahi da, baina denek piditzen didate. Goizero honak itxartzen zaituzten. Pipi. Iria niretzat izango da. Iria piran deitu zuen, eta pikutan dago. Zelango pitotea. Han bizi dira pikantea, pikaroa, pirata, pirueta, pintorerik onena, Picasso, da, eta inguruan omen daude Pirinioak ere. Esan digutenez, bertan egiten dituzten munduko pizzarik ere